Gaurko elkarrizketan, sarreran aurreratu dugun moduan, Aitor Etxarte Berezibarrekin egoteko aukera dugu. Nafarroako Eskola Kontseiluko lehendakaria da, eta gaurko gaia, orain, ikusgai dago beraien webgunean txosten hezkuntza sistemaren inguruko txosten bat, eta horren inguruan hitz egingo du. Arratsaldeon, Aitor. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Primeran hemen, zuekin. Posten naiz. Konta iguzu, ze aurkituko dugu txosten honetan? Gauza guztien gainetik aurkituko dugune izango da argazki bat. Argazki komplexu bat, animatzeko da, baina 500 orrialde pasatxo daukan txostena, esan behar da baitere euskaraz eta gaztelaniaz irakurtzerik eta konsultatzerik dagoela, eta argazki honetan oso modu sistematikoan guk aztertzen dugu hezkuntza sistema unibertsitatea bitarte, 0-tik 18 urte bitarte, hori da aurkituko duguna. Eta konparakzioak egiten dira nazio mailan ere ez, eta Europa mailan baita. Bai, gure txostenak badu nazioarteko txosten profesional askoren egitura sistemikoa. Badu lehenengo kapitula bat nolabait aztertzen duena ze testu ingurua den Nafarroaren gizartekoa, hau ezinbesteko azterketa da, eta orduan hor kontu demografiko, ekonomiko eta kultural eta hizkuntzaren ingurukoak agertzen dira. Bigarren batean, gauza guztien gainetik, planteatzen dena da administrazio publikoetatik ze ekarpenak egiten diren hezkuntza sisteman, era guztietakoak, bai pertsonak, bai baliabide ekonomikoak edo infrastrukturak eta dena delakoak. Urrengo batean aztertzen dira bereziki ze hezkuntza politika garatzen diren administraziotik eta eragile nagusietatik, eta azken batean agertzen dena da emaitzak. Emaitzak, gero eta gehiago ebaluazioak badu garrantzia handia gure eta edozein hezkuntza sisteman, eta horren berri ematen dugu. Interesgarria da esatea, kapitulo guztietan beti ere gure referentzia dela batetik Europa, beti 28ko Europa horren berri agertuko da interesgarria diren indikadore guztietan, baita ere noski referentzia egin behar dugu beste erkidegoekin alderaketa egiteko, eta gero noski ematen ditugu Nafarroko datuak, eta beti guzti ere oso modu esango nuke sistemikoan. Eta zein da Nafarroaren egoera? Bi hitzetan esaterik baldin badago, nik uste dut bi ideia nagusi dira. Gure egoeraren berri antzemateko edo ebaluatzeko jakin behar dugu norekin alderatzen dugun gurea. Alderatuko bagenu gurea eremu guztietan estatuko bestelako erkidegoekin, esango genuke gure egoera dela bikaina. Iaia esango genuke indikadore nagusi ia guztietan gu punta-puntan gaude, eta horrek esan nahi du gure hezkuntza sistemak oso kalitatea handia duela, eta esan behar da baitere oso ekitatea handia duela. Baina gaia da norekin alderatzen dugun. Agian gure alderaketaren zentzua ez da izan behar hainbeste erkidegoak, baizik eta Europako antzerakoak diren gizarteak. Eta hori da nik uste dute bereziki horregatik gure informean agertzen da hori, guk azken finean ikasiko dugu gure parean dauden hoiek nola egiten duten, nola horreratzen duten ikusita. Ez guk baino indikadore txarragoak dituzten hoien gandik. Orduan esango genuke, Europan ere, hala eta guztiz ere, oso goi mailako indikadoreak ditugula. Eta eskolaz ari gara, unibertsitatea ez, hori beste gauza bat da. Hori da. Nafarroko Eskola Kontseiluak dituen funtzioak dira Nafarroko hezkuntza ardura daukala, baina ez unibertsitateen eremu hortakoa. Guk beti 0-18ko esango nuke tarte hori hartzen dugu. Hau, esan behar da, nahiz eta nazioartean beti 0-24ko adin tarte hori konsideratu hezkuntza adina. Hori esango genuke orain arte horrela zela, 0-24a, eta gero eta gehiago planteatzen dena da, dakizuen bezala, ez duela mugarik, zen berez gizartean aktiboak garen bitartean, esango genuke tarte hori osoa, izan daitekela baitere hezkuntza adin bat. Baina, da beste gai bat. Orduan, aztertzen diren gauzen artean, DBH-en ematen diren graduak eta graduazio kopurua
ikusten da, ez? Bai, bueno, indikadore asko agertzen dira hor, gero eta esango genuke nazioartean indikadore edo ezaugarri horiek, esanguratsuak diren horiek nahiko garbi dira, zeintzu diren. Eta horietariko bat da, zuk aipatzen duzuna. Derrigorrezko irakaskuntza, gure hezkuntza sisteman gaur egun 16 urtekin esango nuke bukatzen dela, eta nazioarteko indikadore bada, besteak beste, adin hori bukatu edo bete ondoren zenbatek ateratzen duten gutxieneko graduazio hori edo eta akreditazio hori. Eta hor esan behar da, bueno, txostenean agertzen da luze eta zabal adibidez honen garapena, aurrerapen oso ondi egin dugula aurreko urteetan, orain dela ez asko graduazio tasa zen 60% ingurukoa, eta guke aztertu dugun azken urtean, 2016-17ko txosten honetan, 91% ingurukoa da. Sekulako gorakada da hau, Europarekin alderatuta egia oso goian jartzen gaitu ere, zalantzarik gabe, baina beti ere, hor, kontzienteak izan behar gara, Nafarroko gizartea beti esaten dugu, hezkuntza eremuan, nik esango nuke oso goi mailako espektatibak dituela, eta ezin garela horrekin konformatu. Datu bikainak izanik ere, borrokatu behar dugu, datozen urteetan, 91 hortatik, alik eta hurbilen kokatzen gurea 100% hortatik. Ze bigarren hezkuntzaren bukaeran, akreditazio akademiko bat edukitzeak edo ez edukitzeak baldintzatzen du zalantzarik gabe, gazte horien ibilbide profesionala, pertsonala eta beraien garapen soziala. Orduan, nik uste dut hor, momentu honetan gainera, eta ez bakarrik orain, neurri zenbait jarri dira martxan hori hobetzeko eta hor dugu erronka interesgarri bat. Eta graduazio kopuru horretan, hezkuntza sistema garrantzi handia aldauka edo da bakoitzaren, ez dakit, berezitasunak beste faktoreren bat, ez dakit? Bueno, faktore asko daude. Esan edo garbi dagoena da, 16 urte bitarteko irakaskuntza derrigorrezkoa bihurtu den momentutik aurrera, nolabait konsideratu behar dugu gero eta gehiago irakaskuntza eskubide badela. Eta eskubideak beti modu universalean planteatzen dira. Hau da, formulatzen denean eskubide bat ez dira salbuespenik egiten. Beti dute balore universal hori. Alde hortatik, pertsonak oso ezberdinak izan daitezke, funtzionalki izan daitezke oso anitzak, inteligentzia diferenteak eduki ditzakete, interesak ere bai, aurre jakintzak baita, baina garbi dagoena da, edozein moduz, kasu askotan, momentu bat iritsi beharko da, non hezkuntza sistemak pertsonalizatu egin beharko ditu hainbat ibilbide ziurtatzeko eskubide bat den neurrian, 100%ean gazte horiek, nolabaiteko akreditazio laboral bat eta akademiko bat edukiko dutela. Eta nik uste dut hor hezkuntza sistema gero eta malguagoa da zorionez horretan, eta garbi dago, hemendikan aurrera ere, malgutu egingo duela are gehiago hori, ze nik uste dut guztio garela konstienteak, hor nik uste dut oso adostasun profesional zabala dagoela, esan ez, ezinbestekoa dela tasa horiek, goraino eramatearena. Eta Nafarroa oso zabala eta anitza da, eta horrek ere adibidez eragina aldu edo nola kudeatzen da hori? Nafarroa oso anitza da, eta hori da, ez dakit, lelo turistiko bat baino gehiago, askotan. Nik uste dut alaitasuna handiz esaten dugula baietz edo onartzen dugu anitza dela, baina iruditzen zait askotan ezagutza ez dela oso sakona, aniztasunaren ezagutza hori ez dela oso sakona. Eta realitatea da parametro asko erabilitan, naiz eta esango nuke indikadore gehienek nahiko konstanteak izan Nafarroan, eta realitatea da baita ere tokiz-toki, gizartea ere ezberdina dela, gizartearen osaketa demografikoa diferentea dela, kultura ezberdinen indarra edo hainbat kontestuetan oso bestelakoa dela, eta hori da Nafarroaren ezaugarri nagusienetariko bat. Orduan askotan horregatik nik uste dut lehen ere asmatu zutenok, eta orain ere asmatzen ari direnok hezkuntza munduan ulertu duten oso garbi dela, neurri guztiak
oso kontestuari egokituak izan behar direla. Testu inguruak hor baldintzatzen duela oso modu nabarmenean hezkuntza politika konkretuak nola eraman aurrera. Eta honek balio du eremu guztietarako. Nik uste dut hori evidentea dela. Eta edozein indikadore hartuta horrela da. Ze proporzioa dagoen eskolarizazioan, sare publiko edo pribatuaren artean, Nafarroaren geografiaren arabera oso bestelakoa da. Joango bagina Tuterara, adibidez, Tuteraren inguruan irakaskuntza publikoak nagusitasun oso handia du, diote kopurui begiratuz, baina hori ez da gertatzen Lizarraldean adibidez, oreka oso handia dagoelako, Nafarroaren esango nuke neurririk edo proporziorik orekatuenak Lizarraldean daude, eta edozein indikadore hartuta hori ikusten dugu. Gero ezin dugu ahaztu ere, Nafarroak ere demografikoki oso egitura konplexioa duela, baditu gune populatu handiak, baina baita ere populazio sakabanatu asko duela, eta gaztea dela gainera populazio sakabanatu hori, hau da ez dela zaharkitua dagoen populazioa, beraz eskatzen ditu baita ere eta behar ditu zerbitzuak hezkuntza munduan edo osasun munduan. Horrek ere beste aldagai batzuk sortzen ditu, zen landa eremuko eskolak Nafarroko hainbat eremuetan oso garrantzia handia dauka, eta beste batzuetan ez du inongo garrantzirik. Honekin esan nahi dut, testuinguru bakoitzak eskatzen dituela noski askotan zaila den egokitasun hori, baina neurririk hoberenak beti izango dira, hain zuzen ere hori ulertzen dutenak, eta horretara moldatzen direnak. Eta nolako eragina dauka ere gobernu aldaketak? Handia, zalantzarik gabe. Beti ere pentsatuz hezkuntza sistema batek inertzia handia dituela. Eta ez dagoela hezkuntza sistema bat eraldatzerik edo zerotik abiatzerik egun batetik bestera. Hori hezkuntza sistemak ezagutzen duen edo nork badaki. Eta esan behar da baita ere, orain arte hezkuntza sisteman hainbat eta hainbat proiektu historikoki interesgarriak izan direla, profesional on asko egon direla proiektu horiek garatzen, eta noski denborarekin paradigma asko aldatzen dira, baina zer esanik ez, aldatzen den guztiak oinarri bat eduki behar du edo bestela ez du aurrera egingo. Zer dakit nik, lanbide heziketa. Nafarroan beti lanbide heziketak izan du oso bigarren mailako paper bat hezkuntza sisteman, besteak beste oroar familia askorentzat ez delako izan, esango genuke beraien espektatiba kultural eta vitaletan erreferentziazko ikasketa bat izan. Hemen gehiago garbi dagoena da gurasoek eta desideratu dute unibertsitateruntza zijoan bidea, eta nik uste dut hor beti seme-alabei bide hortatik albazen bideratu nahi izan dituzte. Realitatea zein da, hezkuntza profesionala, hezkuntza horrek izan duela horreko urteetan, garai bakoitzari dagokion printzipio eta paradigmen arabera oso garapen handia. Eta gaur egun martxan baldin badago lan hezkuntzaren inguruan plan estrategiko oso ambizio handikoa eta oso interesgarria, da zuzen ere aurretik badagoelako non oinarritzerik hori. Esan dut, badira ikastetxe askok, esango nuke gaur egun metodologia aktiboekin, proiektuak lantzeko iniziatiba horietan arituak direnak, industria eta gainerako enplegu sortzaileak diren eragileekin oso harremana handia daukana, oinarri horretan, esango genuke, finkatzen da, hemendik aurrera garatzeko dagoen lanbide heziketarako proiektu estrategikoa, eta noski ambizio handia dauka, paradigma berri batetik abiatzen da, eta nik uste dute gainera oso ongi landua egon dela, eragile guztiek hor parte hartu dutelako, baina jarraipen bat egingo du, aurrera egingo du, eta hau bezala beste plan batzuk daudelako martxan, aniztasunaren trataeraren plan estrategikoa baita ere oso esanguratsua da, edota hezkidetzaren inguruko planea ere bai oso ambiziosoa da, eta hauek noski inoiz ez dira zerotik abiatzen. Beti noski
errealitatetik abiatu behar dira, konektatu behar dute orain arte egin diren hainbat esperientziekin, baina honekin esan nahi duana da, noski, hezkuntza politikek eragina handia dutela, formulatu behar dira, eta epe hartain batera ikusiko dugu noraino ematen duten, baina beti ere kontutan hartuz, ze tempoak ditugun ebaluazioak egiteko, planak garatzeko eta gero horiek praktikara eramateko. Eta DBH-ko graduazioa kopurura bueltatuz, adibide horrekin jarraituz. Zergaitik uste duzu eman dela horrelako gorakada? 60-tik 80-ra oso aldaketa handia delako, zer eragin du horretan? Kontu asko, lehenik eta behin lehen esan dugu. Esango genuke orain dela gutxi arte, guztiok pentsatzen genuen, esango genuke modu orokorrean hori zelako pentsaera nagusia, indikadore horiek hobetzea nahikoa zela. Eta indikadore guztiak hobetzea ezinbestekoa da, eta ez dira hobetzen berez. Esan edute neurriak hartu behar dira, eta askotan oso neurri kompleksioak hartu behar dira, berdin hori edo beste edozein indikadore hobetzeko. Baina nik uste dut hor egon den aldaketa nagusiena izan dela, lehen komentatzen nuen bezala, gero eta gehiago hezkuntza eskubide bat bezala konsideratzen hasten garenetik aurrera. Zen eskubidea den neurrian, nik uste dut guztiok ere hor hausnarketa egiten dugu, berdin irakasle izan, edo administraziotik ardurak eduki, edo eta guraso izan, edo esan nahi dute hezkuntza sistema osatzen dugun guztiok konsideratzen dugunean ezinbestekoa dela bizitza aktibo pleno bat edukitzeko gutxieneko graduazio bat, orduan nik uste dut dena aldatzen dela. Ze garai batean, hau jakina da, ez zitzaion horrelako garrantzirik ematen titulazio edo graduazioari, eta gaur egun evidentea da, ez bakarrik lan merkatuak gero eta exigenteagoak direlako, ezik eta realitateak teknologikoki eta beste komplexioagoak direlako, akreditazioak ezinbestekoak direla. Eta pertzepzio hori ez genuen orain dela urte batzu, hau evidentea da. Orduan, beti hor faktore asko dira sartzen direnak, eta garbi dago orientazio zerbitzuek ere hor zerikusirik izan dutela, zentzurik onenean, baita ere noski ikastetxeetan adibidez pedagogia edo praktika aktiboagoak bultzatzen direnean aurreko ereduetan bazterrean gelditzen zirenen batetein bat ikasle nolabait aukera hobeagoak dituzte proiektu interesgarrietan beraien buru inplikatua sentitzeko eta horretan aritzeko elementu asko daude, eta guztiek nolabait jokatu dute lako emaitzak hobetzeko hain modu nabarmenean. Baina denak du lotura, kontua da askotan presa dugula, ikusi nahi ditugula emaitzak, ez dakit pentsatua da errealitatean, eta errealitatea beti oso buelta asko eskatzen dizkigu, eta lan handiak, eta askotan baita ere, porrot txikiak, baina oro har nik uste dute Nafarroako hezkuntza sistemak honetan eta beste gainerako indikadoretan beti oso osasun honeko emaitzak ematen dizkigu. Ze beste gauzak aztertu egin dira edo ze beste indikadore hartu dira kontutan txostenean? 11 dira, asko. Asko eta zaila da bat edo beste hartzearena, oso zaila da. Ez dakit, agian zerbait azpimarratzekotan bada ere interesgarria den beste garapen bat, eta da orain dela gutxi aipatzen genuen historikoki azken hamarkada hauetan bazirudien arrakasta ikasketetan batxilergoa zeukala izena eta porrota lanbide heziketa. Eta hain zuzen ere hor, pertzepzio soziala zegoelako, eta jendeak pentsatzen zuen nolabait unibertsitatetik pasa ondoren, edozen pertsonarentzat bizitzeko aukera profesionalak hobeak zirela, horrek suposatzen duen guztiarekin. Errealitatea zein da, hor erosio handia egon dela,
garbi dagoena da gaur egun unibertsitateak eta unibertsitateak sortzen dituen akreditazioak berez ez dituela ziurtatzen, orain dela 20 edo 30 urte ziurtatzen zuen, esango nuke garapen sozial hori, eta aldirantziz gertatu da, lanbide heziketatik joandako ikasle askok, segun eta ze titulazioak eduki dituzten, askoz bide errazagoa aurkitu dutela, adibidez, lan merkatuan modu duin batean lan egiteko. Aldaketa asko izan dira hor, eta realitatea izan da, urte gutxitan ikusi dugula lanbide heziketaren portzentaia handitu izan dela, eta batxilergoarena beruntza izan dela poliki-poliki. Eta gaur egun, ia kopuru berdinak ditugu, bide batean eta bestean. Hau oso aldaketa esanguratsua da Nafarroarako, ze batean 8.000 ikasle ditugu gaur egun batxilergoetan, eta beste dugu lanbide heziketetan. Hau da, sekulan gertatu ez den fenomenoa. Eta kuriosoa da, ze Nafarroko gizartearen akreditazioaren profila baitere oso bitxia da. Nafarroan ditugu 25-34 urte bitarteko tarte hori hartzen badugu, Europako goi mailako akreditaziorik altuenetarikoak ditugu. Bereziki emakumezkoengan. Altuenetarikoak dira Europan. Ia inon ez dugu aurkitzen halako datuak, eta Nafarroan nabarmena da hori. Esaten dute, bereziki emakumezkoena, gizonezkoena da beragoakoa, baina gero, aldi berean ere, baditugu, orain arte, esango nuke, bigarren hezkuntzako gradaziorik ez duen tarte handi bat ere, bai? Bereziki gizonezkoena, gazteen artean. Eta ikasketa ertainetan, Europarekin alderatuz oso proporzio txikia, bai? Beraz, oso irudi arraroa egiten du horrek Nafarroarako, aurkitzen ditugulako goi mailako akreditazio oso altua, beko ikasketari gabeko edo akreditazio apaleko pertsona asko, eta erdiko akreditazioekin gutxi. Eta Europako, esango nuke, antzerakoak diren lurraldeak sozioekonomikoki eta kulturalki duten irudia da oso bestelakoa. Askoz akreditazio universitario gutxiago daude, askoz B mailako akreditazio gutxiago daude, eta ertainak diren akreditazioak askoz altuagoak dira. Orduan, honek guztiak, agian, esan edo, zentzu honetan, jo behar dugula edo joko dugula gure sistema gehiago, Europako beste lurraldetako profilo hietara, ez da. Hau oso aldaketa esanguratsua da. Baina kuriosoa da, hori, ez da. Batzuetan esaten dugu Nafarroko egitura zein den akreditazioetan, eta ikaragarria da, emakume gazteen artean ditugun mailai direlako izugarri altuak Europarekin. Lurralde gutxirekin topatuko dugu antzeko fenomeno bat. Eta hori zergatik ematen da edo orain arte hori behatu da, baina ez dakigu zergatik gertatzen den. Hipotesi asko ditugu, ez da, horren kontura, hipotesi asko daude. Nik uste dut Nafarroaren kasuan faktorerik eraginkorrenetarikoa izan dela zalantzarik gabe familiek landu dituzten espektatibak beraien seme-alabekiko, oso garbi. Esan beste komunitateetan, hau fenomeno gero eta gehiago aztertzen da, ezta? Ze eragina duen familiak eta familiako espektatiba horiek beraien seme-alaben akreditazio mailan eta beste. Eta garbi dago Nafarroan oso pertzepzio garbia egon da, eta familia askok ahalegin oso handi egin dute, beraien seme-alabak nolabait, lehen esan dugun bezala, batxilergoetatik eta unibertsitate aldera bideratzeko. Horrek esplikatzen du neurrondi batean fenomenoa, bai, zalantzarik gabe. Orain ja, bestelako fenomenoak sartzen dira, lehen aipatu dugun bezala, ez da? Unibertsitateko akreditazioak gaur egun ez dute, garai batean zuten, baliagarritasuna, gizarte mailan esango genuke posizio ekonomiko hobeagoak edukitzeko, faktore asko sortu dira eta bereziki noski prekarizazioarena, horrek suposatzen den guztiarekin. Lehen ezin genuen imaginatu unibertsitatetik pasatutako pertsonek bizitza prekari bat edukiko zutela,
eta gaur egun estrukturala da hori. Bai hortik ateratzen direnentzat, baina baitere lanbide heziketatik ateratzen direnentzat. Orduan, lehen elementu batzuk egiten zuten joera batzuen alde eta gaur egun konplexioa da hori. Hori, azkenean testu ingurua garrantzi handia dauka. Oso. Baina guzti hau kontutan hartutan nola aurre ikusten duzu etorkizuna? Zaila da esatea, ze nor baditugu faktore asko orain arte oso iraunkorrak izan direnak, orain adibidez aipatu dugun hau, ez da, familien espektatibak, eta ikusi behar da. Ze hezkuntza sistemak seguren ez du burbuilarik sortzen, oso lotua dago gizartearekin. Ez bakarrik bukaeran lan merkatuarekin eta beste duelako, bezik eta hasieratik baita ere, sorrerako kontestuetatik. Orduan, jakin badakigu, segun eta nolako testu inguru sozial, ekonomiko eta kulturalean jaio eta ezten garen gure lehenengo, esango genuke, haurtzaro horretan, gure ibilbide akademikoa nahiko aurreikus daitekela. Hau gogorra da esatea, baina realitatea da hezkuntza sistemarik hoberenek egingo duten izango da faktore horren eragina nolabait apaldu. Hori da hezkuntza sistema bat, bai? Nolabait, aukera gutxiago izan dituzten hoiengan pisua, arreta jarri, bitartekoak jarri, gainerako guzti horiekin nolabait batera ibilbide akademiko bat eramateko eta orekatzeko azken finean. Nik uste dut Nafarroako hezkuntza sistemak duen erronka handienetariko bat ez bakarra hor dagoela. Hau da, beti esaten dugu eta hor indikadore hainbat aipatzen dira azterketan gure gizartea beste gauza bat iruditzen bazaigu ere nahiko ekitatiboa dela, beste lurraldeetakoekin alderatuta, baina garbi dagoena da, hor badagoela pobrezia, badagoela marginalidadea, eta hor badugu hezkuntza sistemaren aldetik nik uste dut ekarpen esanguratxo bat egiteko datozen urteetan bereziki pertsona horiekin eta pertsona horiei garbi dago hezkuntza sistemak zerbait oso eraginkorra eskaintzeko gaitasun eduki behar duela. Nik uste dut hor dela gure helburu handienetariko bat datozen urtei begira. Hobetzen jarraituko dugu, ez? Orain arte gertatu den moduan. Eta interesa duen guztiarentzat ikusgai dago txostena zuen webgunean, ez? Hori da, gure webgunean horrekituko duzu gure datu guztiak, eta, gonbitea da, gien baten bat irudituko zaio ez dela oso interesgarria halako txosten bat, baina behin sartu ezkero nik uste dut horre hausnarketarako elemento asko daudela, eta hori da gure lana, argazki hori eskaintzea eta hortikan aurrera bakoitzak berea hausnartu beharko du eta eztabaidatu. Mila esker, Aitor, etortzeagatik eta hurrengora arte. Mila esker zuei. Ongi izan. Berdin.